Mila 1926ko gerrako gertakari nagusietako bat izan zen Gernika Lumoren bombardaketa. 1927ko apirilaren 26an Kondor Legio Alemanak eta Italiako abiazione legionariak herri bizkaitarra bombardatu zuten merkatu egun batean, eraikinen 95 suntsitu zituzten osorik eta beste asko kaltetu. Gaur beteko dira 96 urte. Iaz bidali zuen lehenengo ordezkaria Espainiako gobernuak eta lehenengo ere gaitzetzi egin zuen bombardaketa. Aurten Felix Bolaños Espainiako presidentetzarako eta memoria demokratikorako ministroa joango da oroimen ekitaldietara. 60. urteurrenean eskatu zuen barkamena Alemaniak bombardaketagatik. Eusko Jaurlaritzak urteetan eskatu izan dio Espainiari gauza bera egiteko, baina iaz adierazi zuen Deniz Itxasok Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak Espainia demokratikoak ez daukala zerikusirik bombardaketarekin. Antzeko ideiei eutsi zion Eneko Andueza PSeren buruak argudiatuz Pedro Sánchezen gobernua Espainiako bigarren errepublikaren oinordekoa dela. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Gernikako bombardaketaren 86. urteurrena izpide. Ordezkari politikoen adierazpen Gernikako bombardaketaren urtemuaren inguruko egitarau zabala egiten ari dira egunotan, beraz adi jarraian datozen deialdiei. Gernika! Horretzapen batzu, ez ezik, beste bat, ez besterik, nire zinean dira izan arren, zaurituak, bere jaioterik ikurrun, gogora izan, alberte moskun, Gernikarrea, bombaketatua, aritzarrak, sotek dirau, naiz eta usteltzen egon, gaur bakor batzuen ikusi, Gernika, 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 Geure buruan, Tatzara, Zinagako gerrak eta goka, Ingresak Palestina sortu zuten buka, ezinezko guda, gaur dakizan ikukariak, Edioz bomba Palestina rekain, gaur dakizan ikukariak, Edioz bomba Palestina rekain. Mila eta berreko zireun, 97. urtea, horrek ezen baino, erruzi, bestunte bat, ez besterik, Gernika, Gernika. Hain zuzen ere Euskal Herritarren oroimen kolektiboan leku berezia duen gertaera bat gogoratzeko eguna da gaur Gernikako bombardaketa. Elkarte memorialistek eta erakundeek urtero egiten dute ekitaldi bat Gernikan Frankok agindutako sarraskiura antzuran eror ez dadin eta aurten ere horrela egingo dute 86. urtemugari lotutako ia astebeteko egitarau zabalaren barruan. Aurten ordea zerbait desberdina izango da, aurretiaz aipatu legez, Espainiako gobernuak lehenaldiz ministro bat bidaliko du Gernikara. Horrek erreakzio ezberdinak eragin ditu tartean Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariarena. Eskertu egin du ministroa omenaldira joatea, baina egindako mina aitortzeko eskatu dio estatuari. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe. Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Populazio zibilaren aurkako eraso horiek ez ziren inoiz ere gertatu behar, eta estatu demokratiko bati dagokio eta bere gain hartu behar du errekonozimendu hori. Aipatutako ez gain, Gernika bizirik kantaren bideoklipa aurkeztu du Gernika memoriaren lekuko elkarteak. Bideoaren bitartez, sarraskaren biktima komentzea eta Gernikak bizirik dirauela gogoraraztea da elkartaren asmo nagusia. Ikusi jarraian atal txiki bat. Azaleratu behar dela, lau haizetara edatzea geure lana dela. Erak oroitzen digu, txuak pizturik dirauela. Erak oroitzen digu,
Gaiz latuta berriz aste honek badu beste hizpide bat, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari eragingo dien hezkuntza legea, hezkuntza akordiotik urtebete pasatxo igarotan, eta zenbait eztabaidaren ostean atzo Eusko Jaurlaritzak Gobernu Kontseiluan onartu zuen hezkuntza lege proiektua. Irailean ezagutarazi zuten lehen zirriborroa eta arragotsa eragin zuten zenbait gaik, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutako. Orain testuari zenbait aldaketa egin dizkiote. Esaterako zehaztu dituzte Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoko eskolek oinarri gisa eduki beharreko printzipioak. Besteak beste hezkuntzan euskara lehenestea eta ikasle zaurgarriei arreta ematea. Setasunak emateko Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak agerraldia egin zuen, Bingen Zupiria bozeramaila ondoan zuela. Eusko Jaurlaritzak hezkuntza legearen aurre proiektua akordiotik urtebete igarota eta zenbait eztabaidaren ostean onartu du. 2022ko irailean ezagutarazi zuen lehen zirriborroa eta zenbait erreakzio azaldu ziren, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoak. Aste honetan aurrera eraman duten testuak zenbait aldaketa biltzen ditu. Orain tramiteekin hasi behar dalakoa, baina sailburuak ez du argitu legegintzaldi honetan onartuko ote duten. Entzute eta eztabaida prozesu mamitsu bati amaiera eman diogu. Orain, legebiltzarraren analisia eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Euskarari dagokionez lehenengo zirriborroan bezala lege proiektuak ez du aipatzen murgiltze eredua, ezta ereduen sistema gainditu dutenik ere. Egungo hizkuntzak mantenduko dituztela adierazi du Jokin Bildarratzek. Azaldu duenez, 3 eredu indarrean daude eta 3 izaten jarraituko dute. Bestalde, derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerako ikasleek B2 maila lortu beharko dute euskaraz eta gaztelaniaz, eta ikastetxeetako irakasleek aztertuko dute. Horrekin batera, ikastetxe bakoitzak hizkuntza proiektu bat izan beharko du. Azkenik testuak dioenez, euskararen hizkuntzen ikaskuntzarako institutua sortuko da. Bestalde, legeak adierazten duenez, titulartasun publikoko eta pribatuko ikastetxeak badaude, eta azken horiek ituntzeko aukera dute. Azkenik doakotasuna balioan jartzen du. Izan ere, azpimarratzen du hezkuntza administrazioak baliabide publikoak jarri behar dituela. Derrigorrezko ikasketak eta doakotzat jotako ikasketak benetan doainik izateko. Horrekin batera, adierazten duenez, ezin izango dute kuotarik kobratu, ez dela ez dute funts publikorik jasoko. Espero zen bezala atzo aurkeztutako testuari kontrako ahotsak altxatu zaizkio adi jarraian erreakzioei. Hezkuntza legearen aurre proiektua onartuta Jaurlaritzak legebiltzarrera bidaliko du lege testua tramitazioa hasteko. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute euren proposamenak eta aldarrikapenak aurkezten. Orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurre proiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du, 2 hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela, eta orain aurre proiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde, sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez baituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin
egin dute. Sinatzaileak izan da, akordioarenak eta ezagutzea horretik, onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Eta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Eta hezkuntza aipatu dugula Nafarroara joko dugu orain, bertatik iritsitako azken albisten berri emateko. Leire Martinez kazetaria baitu pantailaren beste aldean. Kaixo, eguerdion, Leire. Kaixo, berdin, zer moduz? Ondo, eta tira, orain artean hezkuntza zaritu garela bestelako afera bati helduta, Abartzuzako Zumadia eskolako familiak ikasle kopuruaren igoera dela eta eskolak bizi duen espazio faltagatik arduratuta daude kalitatezko hezkuntza bermatzeko espazioa funtsezkoa dela adierazita. Zein da egoera, Leire? Bai, Nafarroako Lizarraldeko landa eremuan kokatzen da Zumadiako eskola, Abartzuza herrian hain zuzen ere, eta duela urte gutixko eraiki bazen eskola hori, eta bederen hasieran 5 klase biltzeko pensatua zena, aurreikusten da irailean 8 klase izanen direla, eta ze pasatzen da espazio gutixkorekin izanen direla hemendik aintzin, bai ikasleak eta bai ikasleak ere bai. Gurasoak hezkuntza departamentuaren gana jo dute, baina ez dute erantzunik jaso eta erabaki dute inguruko eragileekin plataforma bat sortu eta borrokan jarraitzea. Zumadia Abartzuza landa eremuko eskola da. Lizarraldean kokatzen da Zumadia eskola eta bertako familiak kezkatuta daude ikasle kopuruaren igoeragatik. Eta ondorioz, eskolak bizi duen espazio faltagatik. Eskola 5 talde biltzeko eraiki zen, 2 aurrezkuntzan eta 3 lehen hezkuntzan. Eta datorren irailean, 8 talde aurre ikusten dira espazio horretan bertan. Zumadia eskolako familiak arduratuta daude. Ikasle kopuruaren igoeragatik gure eskolak bizi duen espazio falta dela eta. Espazioa funtsezkoa da kalitateko hezkuntza bermatzeko. Eta agerikoa da, baldintza horietan, hezkuntza proiektu ezin dela fundamentuzko kalitate parametroetan garatu. Horretaz gain, hurrengo 5 ikasturtei begira egiten dugun aurreikuspenak esaten digu errealitate berberarekin jarraituko dugula. Hilabete haunitz pastu dira hezkuntza departamentuan honen berri izan zutiko alditik. Sobera denbora erantzun ofizialik jaso gabe. Biztanleria galtzeko joera pairatzen duen landa eremu honentzat, bere biziko garrantzia duen osagaia da eskola. Arazo hau konpontzeko borondatea eta elkarlanerako prestutasuna plantan ezarri dute gurasoek. Horretarako, elkargune eta lan tresna izango den plataforma bat sortzeko asmoa azaldu dute. Xedea, Zumadia eskola zaindu eta zonaldeko eragileekin bat egin. Gaizlatuta berriz, iragan asteburura begira jarriko gara une batez, izan ere aldarri handiko manifestazioa izan zen Iruñean Erdiz Bizirik plataformak deituta, zer nolako balorazio egin dute edota zertan da auzia? Bai, Karola, erranduzun gisa larun batean 2000 lagunek hartu zituzten Iruñako karrikak Erdiz plataformaren babespean eta aldarrikatu dute Magnesitas enpresak baztanen eraiki nahi duen meategiaren proiektuaren kontra daudela. Landa eremuaren defentsaren lelopean Erdizeko meategiaren proiektuak gelditzea eskatzen dute eta eskatzen dute baita ere baztandarren iritzia errespetatzea, bai. Proiektua lurraren aurkako eraso larria dela diote eta Nafar gobernuari eskatu diote bertan bera utzezala tramitazioa. Gainera, hainbat alderdi, sindikatu eta kolektibok babestu dute larun batean Iruñako karriketan izan zen Erdiz Bizirik antolaturiko manifestaldia. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz Bizirik elkarteak mehatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko mehatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu baten manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko
eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta bueno, indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroako gobernuan erdizeko mehatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula olako makroproiektu suntsitzailek onartuko, baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa ingurunea bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintza espazio hori edo esparru hori eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta UGPA tramitazioa bertamera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan Ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada eta erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Ondo da, Leire, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Deus eta izan ongi. Gipuzkoako 5. instrukzio auzitegiak ikertu egin beharko du, ea Zubietako erraustegiak gai kutsagarririk isuri zuen, azarotik geratuta zegoen ikerketa auzitegian fiskaltzaren eta gurasosen eskaerak aintzat hartu ditu ordea. Gipuzkoako lurralde auzitegiak eta agindu du, batera ikertzeko 2020an eta 2022an Zubietako erraustegitik Arkaitze Errekara izandako isurketak loturak ikusten dituelako bien artean barkatu udan Arbiok azalduko digu. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitze Errekara egindako isuri kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri testu inguru honetan larunbaten Lasarte horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11etan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitze Errekan gertatutakoa. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisianizko hitz baten erdian iritsiko da. Izan ere behar ginen bizi kalitatea okertzen ari den bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen duela salatu dute sindikatuek. Eta testuinguru horretan langileen nazioarteko egunean kalera ateratzeko deia egin dute sindikatuek, greba eta borrokaren garrantzia aldarrikatzeko. Maiatzaren lehena, langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da.
Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari dela salatu dute sindikatuek. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Gora egin du gainera egoera zaurgarrian eta pobrezian dauden herritarren kopuruak. Eta bien bitartean, kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen ditu. Langileak desjabetzen diren enean, enpresen irabaziak, banketzenak, zaintzarekin negozio egiten duten enpresenak, edo likagai banaketa kate handienak gora doazela ohartarazi dute. Gure gobernuen inakzioa eta bestetik blokeo patronala. Patronalak oztopatzen ditu gaur hitzarmenen negoziazioa. Era berean, M-bata soldaten eta pentsionaldeko defentsan murgilduta dator. Eta testinguru horretan soldatak igotzeko, prezioak jaisteko eta aberastasuna banatzeko neurriak lortzeko antolakuntzak, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu dute sindikatuek. Ere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Ez dagoela eraldaketarik, patronala eta instituzioak horretara behartu gabe. Ez dagoela eraldaketarik, konfrontaziorik gabe, aktibazio sozialik gabe. Euskal sindikatuek bakoitzak beraletik deitu dituzte langileen nazioarteko eguneko protestak. Elak borrokan irabazteko lopean mobilizazioak egingo ditu Iruñan eta Bilbon. Labek berriz 8 protesta antolatu ditu. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Duteran. Egiteko beste modu bat lopean. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek baina manifestazio bateratuak iragarri dituzte. Eta soldatak igo, prezioak jaitsi irabaziak banatu goiburupean kaleraterako dira Iruña, Bilbo, Donosti eta Gasteizen. Bestalde, zeretek arrazoi ugari ditugu lelopean protestak antolatu ditu Bilbo, Barakaldo, Donostia, Iruña eta Gasteizen. Bada maiatzaren lehenean, kaleak betetzeko deia gendote aldaketa baten behar aldarrikatzeko eta egoeren erantzule diren patronal eta gobernuei seinalatzeko. Datozen deialdi eta datez hitz egiten hasiak garela, gaizlatuta eta kultur arlora salto proposamenez aritzeko Irati Agirre Azkuenaga kultur aituarekin konexioa ingo dugu. Orain pantailaren beste aldean da dagoeneko, kaixo Irati, eguerdion. Eguerdion, Karol. Tirata hasteko Gasteiza begira jarriko gara, izan ere poetak maiatzean jaialdiaren 11. edizioa ospatuko da, bitik 28ra, zer berri dakar aurtengo edizionek? Bai, ondo esan duzun bezala, poetak jaialdi hasiko da datorren aste artean, maiatzaren 2an emango diote hasiera eta 28 arte luzatuko da Gasteizen. Eta, helburua berez, aurten ere, jaialdi honen helburua poesia eratzea eta nolabait gizarte eta poesiaren arteko loturak sortzea. Ez da, unkitu arte elkarteak sortzen du edo antolatzen du jaialdi hau, eta 11. edizioa du aurtengoa. Bertan, poesia errezitaldiak, musika, poesia lehiaketak, dantza erakusketak eta denetariko ekitaldiak izango ditugu, garrantzitsuena adin guztietarako gainera bideratuak eta kalean bertan ikusiko ditugunak, beraz parte hartzeko ere nahiko errez jarriko digute poetak maiatzan jaialdi honetan. Elisa Ruedak zuzentzen du jaialdi hau eta Montermoso Jauregian egin zuten aurkezpenean izen batzuk nabarmendu zituen, besteak beste Aurora Luke, Pedro Guerra, Sole Jimenez edo Anari bera. Eta, ekitaldietako batzuk aipatzearren, datorren larun batean, goizeko 11:30, horregatik ez dut egitarau ere zabala dela eta parte hartzeko une desberdinak izan ditzakegula, goizeko 11:30 Amaren Zuriaren plazan, doainik egongo da errezitaldi bat, eta errezitaldi dantza izango da, eta adibidez parte hartzeko ere, edo antolatzaileek parte hartzera gonbidatu dituzte herritarrak. Poetak maiatzean jaialdi hau, Gasteizko udalak antolatzen, Arabako Foru Aldundiarekin batera, eta esan bezala, programazio zabala dute, poetasenmaio.com web orrialdean edo estekan topatu dezakezu informazioa, euskeraz ere badagoena, esan bezala, bi hizkuntzak uztartzen saiatuko dilako artista desberdinak. Datorren martitzenetik aurrera, datorren asteartetik aurrera Gasteizen. Horrela da, eta antzerkiarekin lotuta bestaldetik aurki 14 antzezlanaz gozatu halko dugu biran, ez da Irati? Hori da bai, Lutxo Egiak
idatzitako antzeslana da hau, eta aipatu beharra dago, aurtengo, ez 2022ko barkatu irabazle izan zela, Kafe Bar Bilbao teatro laburreko sariketan, ezta? Kafe Bar Bilbaoek zuzentzen duen sariketa honetan. Mikel Martínez da antzeslea, eta aurretik ere, behin egin zuten, aurretik antolatzen diren beste jaialdi, teatro laburreko jaialdi batzuetan, baina atorren ostegunean biran bertan, arratsaldeko 8:00 ikusteko aukera izango dugu. Eta zer kontatzen du Lutxo Egiaren testu honek, eraikin bat, hiri batean, 14. solairuan, terraza bat, eta gizon bat dago bertan. Notarioa da, eta bere bezero baten zain dago, baina bezero horren suizidioa egiaztatzera doa nolabait, ez da ohiko lana, baina, notarioa denez hortara mugatu behar da. Eta ohartarazi dute English suizidio baten aurrean gaudela. Zer da hori? Deskubritzeko datorren ostegunean joan beharko duzue bira kulturgunera, arratsaldeko 8:00. Hori da, interesadunak bertaratu dadila, eta hortaz, aparte 3. urtez, senyora bertso sariketa antolatu dute, zenbait bertsolari eta bertsozale feministak, maiatzaren 6an abiatuko da Bilbon, zer duzu honen bueltan nabarmentzeko? Bilbon eta Erratzun izango dira lehenengo kanporaketak, eta finala maiatzaren 27an, zapatuan, larunbaten jokatuko da Oñatin. Eta, esan bezala hori datorren larunbatean abiatuko da, 12 bertsolarik parte hartuko dute, emakumeen era hegemonikoak ez direne gainontzeko genero identitateen ikusgarritasuna bilatzen duen lagun arteko txapelketa da hau, eta, esan bezala 2 urte lehen, senyora sariketa antolatu zuten, hainbat bertsolari eta bertsozale feministak, eta, berez, bertso plaza berriak sortu, eta emakumei eta aspiratutako identitatei ere ikusgarritasuna ematea da helburua esan bezala, ezta? Aurten, azaldu duten, 3. antolatzen dute, datorren larunbatean abiatuko da Bilbon, eta lehenengo kanporaketa honetan, lehenengo kanporaketa honetan jokatu dute Itxaso Paiak, Elizalduak, Maian Etxoperenak eta Maider Arregi besteak beste, eta Leire Vargas izango da gai jartzailea. Eta bigarren kanporaketa, maiatzen 13an izango da, Erratzuko elkartean, eta bukatzeko, lehen esan dugun bezala, maiatzen 27an izango da azkenengo kanporaketa, Oñatin, 5 aurrera eta kanporaketa bakoitzetik sailkatutako 3 bertsolariek abestuko dute bertan. Saio guztietarako sarrerak bertsosarrera.eus atarian har daitezke edo zaitezke dagoeneko, eta euren sareetan baita ere, senyora sariketa kontuan, jarraitu ditzakezue bestelako albisteak. Eta bukatzeko, gainan dugu literaturia ere, honen kokalekua Zarautz izango da, ezta? Hori da, Bilbo, Oñati, Gasteiz, orain Zarautz egingo dugu salto, Euskal Letren Plaza izango delako Zarautz datorren asteburutik aurrera, edo datorren asteburuan, maiatzaren 5etik, barikutik ostialetik 7, liburu azoka, aurkezpenak, solasaldiak, ipuin kontaketak, errezitaldiak, danetarako denbora eta tartea izango da, eta edizio honetako gaia, eten izango da, edo eten gai moduan hartu dute aurten antolatzaileek. Ostiralean esan bezala abiatuko da, maiatzaren 5ean, eta urtengo edizioa John Benito idazleak jaialdirako propio prestatutako manifestuarekin. Hasiko da, arratsaldeko 8:00 modelo aretoan. Eta ondoren, Aner Euskitze, Oiana Arana, Ize Arana, eta Leire Vargas bertsolariek azken oturuntza ikuskizuna eta uleratuko dute. Beste batzuen ikusuguna, bertan ikusi izango dugu modelo aretoan. Literatura jarraitu egingo du larunbatean, Zarautzen esan bezala, eta lege zaharren enparantzan egingo dute azokaren irekiera egingo dute, Iruñeko Karrikiri elkartari omenaldia eginez. Eta modelo aretoan larunbatean bertan Loreak belaunetan dokumentala proiektatuko dute, eta ondoren Amagoia Gurutzaga, Koldo Izagirrek, Eneri Sartetzek eta Ainara Azpiazu dokumentala abiapuntutzat hartuta solasaldia edo mahai inguruan parte hartuko dute laurok. Eta arratsaldeko 6etan Ane Garcia eta Ider Perezek izesana performance poetikoa eskainiko dute, eta bukatzeko Kalakan taldeak zuzenekoa eskainiko du. Gainera igandea azken eguna izanik, modelo aretak 2 jarduera hartuko ditu,
eta, bueno, lehenengoa Mare izeneko musika errezitaldia izango da, eta bestean, Inigo Martínez, Ana Galarraga eta Udane Ansaz, idazleek parte hartuko dute, eurek egindako poemak irakurriz eta solasaldian edo mai inguruan baita ere, gai desberdinak ekarriz. Ekitaldi guztietarako sarrerak Literaturiaren webgunean hartu daitezke, eta hori bai, modelo aretoko lehiatilan bertan egingo diren ekitaldietarako sarrera eskuratzeko aukera izango da baita ere. Ipatutako denak agendan idatzita, eskerrik asko Irati tartetxo hau eta informazio guztia gurekin konpartitzearren urrengora arte. Eskerrik asko zegoen, urrengora arte bai. Eta horrela iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara, laster gara guentan elkarrizketa nagusiarekin, beraz ez zaitezte urti joan. Ez dakite non gauden, ezkutatu gaitezen. Gau hontan ez dut lo egingo, inorez izan gu izateko. Gau hontan ez dut lo egingo. Aseri, oreka bat txekatzen, akatxau tapatzen. Jauzi, eguneroko gugaitasunaren legean. Jauzi, abisatu zintugun denbora ezela galko da. Jauzi, ez ginen agitu erori zirenean. Abisuak emanaren burutik joaiten zira. Horreka galtzen duzunean, abisuak emanaren, dena denan kasartua da. Abisuak emanaren. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Mireia Saiz, osasungintza publikoaren aldeko herri plataformetako bozeramailea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, hasiko gara, apurra eta asteburura begira ez, izan ere manifestazio jendetsua, oso jendetsua burutu zen bai Gasteiz, Donostian eta Bilbon, ez? Bilbon bakarrik 13.000 pertsonatik gora batu ziren, beraz hor bada haserre metatua, eta ez, aldarrikatzeko gauza asko izan zaituzten, nolako balorazioa egiten duzue? Bueno, herri plataformatik oso balorazio positiboa egiten dugu, 70 eragile sozial, sindikar, auzotar, ekologista, feminista atxikitu ziren manifestazioetara, oso garrantzitsua izan da, baita ere 1000 eta 1000 herritar, osasungintza publikoaren defentsan ez da, balorazioa positiboa da, noski baietz. Bai, ez baina, hainbeste jende batzea bada erakusle, jendea ohartzen ari dela egoera, ez dela bat ere samurra zer da jendea pairatzen ari dena, ez, osasungintzara akzeditu nahi duenean. Bai, zerrenda luzea da, eta egunero bizi dira egoera horiek gure auzoetan, gure herrietan, osasun zentroetara joaten garenean, paken itxierak, osasun zentroen ordutegien murrizketak, medikurik gabe izateak, justifikazioerik gabeko zita telefonikoen igoera, arreta presentziala lortzeko zailtasun handiak daude osasun zentro guztietan, arreta pertsonalizatuaren galtzea, arrakala digitala, lehen mailako arretaren kolapsoaren ondorioz larrialdien saturazioa, eta zerrenda luzeagoa da, ezta? Itxaron zerrenda, ebakuntza probak espezialisten gana heltzeko, eta
egunero gure auzokideok bizitzen dituzten egoeren erakusle dira. Bai, ez da, gainera horregatik eta aipatu duzun guzti horregatik beste ez, falta diren horiengatik Osakidetzaren desegitea gelditu behar dela. Esan duzu, hala ere hor, Gotzone Sagarduik, ez, entzun dugu hainbatetan esaten nola, ez dagoela desegiterik, ez, gezurra dela hori. Bueno, ohituta gaude Gotzone Sagarduiren gezurretara. Eta ohituta gaude, egiten duten manipulazioara, ez da. Gotzone Sagarduik inbertsioari buruz hitz egiten du, baina aipatu behar da nora bideratzen den inbertsio hori, ez da. Hitz egin behar dugu externalizazioari buruz, zerbitzuen kontratazioari buruz, kontsultorien kontratazioari buruz, diru hori bideratzen da lehen mailako arreta indartzeko, arreta presentziala hobetzeko, hurbileko arreta indartzeko, ala bideratzen da enpresen subkontratazioentzako eta haien enpresa lagunen poltsikoak puzteko hori da garatu behar duguna eta esan behar duguna ozen, ezta? Dirua nora bideratzen da inbertsio hori, bai, baina heltzen da herritarrengana ala ez, eta errealitatea astuna da, ez da heltzen eta egunero bizitzen dugu. Ez da, horren aurren azkenean aldaketa abiatzeko plantatzen dena edo duzuena simplea da, ez? Kalitatezko eta hurbilekoa izatea, ez? Nolako osasungintza nahi dugu? Nahi dugu hurbileko osasungintza integrala, unibertsala eta 100% publikoa, ez da, irisgarria, egokituta eta, 100% publikoa izatea eta denon eskura, ez da, ez da privilegio bat, osasun eskubidea unibertsala izan behar da eta hori da bereziki eskatzen duguna. Baina hor, lehentxeago desegiteaz aritu gara, baita ere ez privatizazioa, eta barrak aipatu dituzu eta esana duzu ere plataformatik nola desegite programatua edo ez, prozesu hori pentsatua dela ez, zergaitik edo zer esan nahi du horrek? Badago hoja de ruta programatu bat osasungintza publikoa desegiteko, osasungintza publikoa argaltzeko eta osasun pribatua gizentzeko, ez da, pertsonek osasun arazo bat dutenean, arreta behar dute eta erantzunak behar dute eta osasun publikoan ez badituzte aurkitzen, osasun pribatura jotzen dute, ez da, ez naita baizik eta, larrialdiaren ondorioz edo erantzun horren beharraren ondorioz, azkenean klinika pribatuetara eta mutuetara bideratzen da, hori igoera hor dago. Orduan, badago programazio bat hori osasun publikoa argaltzeko, desegiteko eta osasun pribatuaren mesederako. Eta esaterako ez, justu atzo irakurtzen genuen prentxan ELA sindikatuak egindako salaketa bat, Jurretan Osakietzak zentro, ez, inteligentziazko zentro bat eraiki nahi duela eta apurratez hildo berdinari tiraka hori erakusle bat litzateke. Bai, hau da izan dugun azken berria eta hau zer esan nahi du, ez da, behitu haiek nola bihurritzen dituzten hitzak, datuak, ematen duten informazioa, azkenean zer esan nahi du hori biltegi horren sorpena, enplegu publikoa eta kalitatezkoa suntsitzea, enplegu prekarioaren alde, ez da, pertsonal propioarekin eramaten diren biltegiak iztea, eta zerbitzu hori subkontratatzea, enplegua prekarizatuz, eta hori enpresa pribatu baten eskuetan usteko, hau da, adierazle nagusi bat, ez da. Eta gauzak horrela iren artean, besteak beste, Sagarduik berak, edo osasun sailak fokua jartzen du, besteak beste langile faltan, ez hor? Zein da egoera, izan ere hor datu batzuk badaude eta ikusi dugu nola urtarrietik otsaiera Osakidetzak 3.705 langile kalean utzi zituen, ez? Honek jardunaldi osoko langileak zirelarik.
haien gezurren beste adierazle bat da, ezta? Ikusi dugu nola badagoela plantilla, pertsonala, ez dela dena konpontzen medikuekin, behar dugula beste pertsonal mota bat, denetarikoa, ere biltegietan lan egiten dutenak, eta ikusi dugu nola enplegu publikoa suntsitzen dutela, eta enplegu horiek beharrezkoak direla, hori lehen arreta indartzeko, eta dauden arazo estrukturalak konpontzeko, baina horretan ez dute inbertitu nahi. Enpresetan bai, baina pertsonalan eta kalitatezko kontratuetan eta plantillan ez. Hori da salatu behar dena. Ez da, esan dugu ez, nola Jaurlaritzak fokoa baduen batetik justifikatzerako orduan plantillan bertan, eta beste bat ez bada pandemia. Oraindik ere pandemia behin eta berriro entzuten dugu, ez? Nola Osakidetza oraindik ere rekuperatzen dabilen, pandemiak utzi takotik, ala ere badira ez hainbat datu eta arartekoak berak esan daren, nola pandemia aurretik ere egoera ezen guztizona edo nahiko genukena bezala. Azkenean pandemiak eragin duena da, hori desegite programatu horren azkartzea, baina egoera hor zegoen, apur bat izkutuan, agian ez ginen hain konstiente, zegoen egoeraz, eta pandemiak hori azalaratu egin zuen, baina egiturazko arazoak bazeuden hor, eta pandemiak azkartu edo areagotu egin du prozesu hori, eramaten zuten prozesu hori azkartzea. Eta gero hor, kuriosa da ez nola, herritar plataformek eta esan duzuen plataforma horretan beste hainbat eta hainbat eragile, sozial, sindikal eta abarrak badaude, 70 bat oker ez banabil, asko da, beraz, jendea badago kezkatuta eta haserrez, hala ere, kaleak esaten dio gobernuari norbait esaterren ez, gezurretan dabilela, eta alderantziz hor ze posibilitate irekitzen dira, soluzio bat zabaltzeko. Eske egiturazkoa arazoa da eta egiturazko aldaketak egin behar dira. Ez da, ze osasun publikoaren modelo bat, zein nahi dugun, ze modelo nahi dugun, eta hori birpentsatzea eta eraikitzea. Eta kaleak eta herritarrek ezigitzen duten modelo hori argia da, 100% publikoa, hurbilekoa, lehen arreta hori zeharkako fokoa izatea, irisgarria, eta ikuspegi sozialarekin, genero ikuspegiarekin, modelo bat herritarrekin eraikia eta sortua, eta ez dago posibilitaterik momentu horretan ez dugu ikusten borondaterik hori negoziatzeko edo herritarrekin garatzeko, ez da haien ideia. Eta hori ere bada arrazoi batez, osasun sailburua beraren dimisioa eskatzeko, ez bera jotzen duzue erreduntzatein handi batean? Bai, dimisioa eskatzen dugu, baina ez da nahikoa Sagarduiren dimisioarekin. Egiturazko aldaketak behar dira, eta zertarako balio du aurpegi bat kentzea beste bat jartzeko, eta prozesu berarekin aurrera jarraitzeko. Hori ez da guk nahi duguna, eta ez da guk exigitzen duguna. Ez da privatizazio eta desmantelazio prozesuari utz egitea eskatzen dugu, eta lehen mailako arreta indartzea, eta beste eredu bat izatea guztiontzat. Ez dela ere dimisioek eta lakoek badirudi gurean toki handirik ez dutela, gertatzen dela, baina behintzat ez hor kaleko pultsuaz lehen ere aritu gara ez, baina behintzat egia da oso handia dela eta horrek indarra ere emango dizue asko. Bai, hau baina hasiera baino ez da, herri plataformak sortu dira, jendearen kezka azalarazteko eta mobilizazioak sortzeko eta egoerari buelta emateko, ez da, hasiera da eta jarraituko ditugu mobilizazioekin, osasun zentroetan eta behar diren leku guztietan, gure ahotsa entzun dezaten, ez da.
Eta orain bukatze aldera mobilizazioak aipatu dituzula, dagoeneko behin iragan asteburuko mobilizazio jendetxo hori eginda, baituzu bestatzuek markatuta. Bai, oraintxe bertan balorazioaren ondorioz egutegia prestatzen gaude eta hurrengo asteetan probintzietan ere egongo dira mobilizazio ezberdinak herrietan, herri plataformak deituta eta hau da, kalearen ahotsa eta jendearik eskatzen zaiona eta entzun behar dutena gobernuan eta Eusko Jaurlaritzan gauzak aldatzeko. Bai, ez, baina justu orain gaude olako hauteskunde garai handi batean, naiz eta ez duen eragiten justu, ez, esparru horri bada garaia agian, ez, arlo politikotik eta jakinazpenak egiteko, edo gaia hartzeko ala ere egia da, osasunaren arloan badirudi, horma oso potoloa badela. Bai, begira, presio soziala beharrezkoa da, kaleak mobilizatzea eta hau da daukagun bide bakarra. Bestela ikusten da nola herritarren exigentziak ez direla barneratzen edo hartzen, orduan presio soziala eragitea eta kaleetan egotea oinarrizkotzat hartzen dugu, hobekuntzak lortzeko eta aldaketak lortzeko guztion mesedetarako. Bai, ez baina, oraintxe akoratu nahi aipatu ez dugula nola Jaurlaritzatik, osasun sailetik modernizazioak eta abarrak iragarri diren, ez? Kalean ari zarete gauza bat eskatzen eta ez horri erantzun nahian edo, ez ikusi dugu ez nola telematikoki agian egin alko ditugun medikoekin zitak eta abarrak horiek nola jaso dituzue? Badakigu eta ikusten dugu egunero nola digitalizazioak eta teknologia berrien sarrerak ez dutela hurbileko arreta sustatu, baizik eta guztiz kontrakoa, arrakala digitala handitu eginda eta honek dakartza pertsona askok ezin dutela heldu osasun publikora, praktikan haien osasun eskubidea urratuz, ezta, batez ere pertsona egoera ahulen heltzat dauden pertsonentzat, orduan hau onartezina da, arrakala digitala oso larria da, eta aurrera eraman nahi dituzten digitalizazio prozesuak ez datozte bat hurbileko exigitzen dugun hurbileko arretarekin, no? Jarraituko dugu, deituko dituzuen mobilizazio guzti horrek adi jarraituko ditugu, Mireia kontaktuan izango gara ez, iristen den ere Jaurlaritzatik bestelako norabide aldaketarek une batean, mila esker gaur gurekin izatearren. Mila esker zuei. Eta orain laster jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Ekoalde irabazi asmorik gabeko elkarte bada. Ekoalde ekoizle ekologikoek sortutako elkartea da, beraiek zuzenean. Eta hori da, akaso beste hainbat proiektuetatik aldentzen gaituena. Normalean kontsumitzaileak elkartzen dira, kasu honetan dira ekoizleak batzen direnak helburu argi batekin. Eta da, beraien komertzializazioa eta distribuzioa modu bateratuan egitea. Bakoitza bere egin baino, nola denon artean, egoerak probestu, eta baliabideak probestu, benetan azkenean beraientzat ezinbestekoak diren prezio nahikoak bermatze aldera. Ekoalde gaur egun 76 bazkide ditu, eta ekoalden sartzeko elementu nagusia bada Nafarroan ekoitzi edo laboratzea, beraz Nafarre elkarte bada. Gure ustez, ekoalde sortzearen arrazoia bikoitza da, edo helburu bikoitza da. Ekoalden dauden bazkideak, alegia ekoizle ekologikoak, bat egiten dute helburu batekin, eta bada elikadura sistemak berlokalizatzea. Alegia, gure ustez,
Gure helburua bada bertan ekoitzi, bertan kontsumitzeko. Eta hori da gure ustez naturari besteak beste egin diezaiokegun ekarpenik hoberena. Logikoa denez da hemen behar dena hemen ekoiztea eta ez aldrebez. Hori da elkartzearen arrazoi nagusia eta bereziki Nafarroan egiten ditugun produktu horiek Nafarroan saltzea. Ekoalden 3 salmenta kanal ditugu. Norbanakoi saltzen diegu, etxetaraino eramaten dugu. Bigarrenik dendak, kontsumo taldeak, tabernak, hori nolabait profesionalak edo minoristak deitzen diogu bigarren kanal hori. Eta 3. eta momentundan ekoalderentzat handiena dena kolektibitateak dira. Kolektibitateak dira ospitalak, eskolak, fabrikak, jantoki kolektiboak. Horiek dira gu gaur egun aurrera eramaten ditugu kanal nagusiak. Ez dut ezer esateko, ezin zaitut bisitatu, berangolak ez ditirurik ematen, zintzailena, ziterina batzen. Gure ustez, ekoaldek badu bertute bat. Igual beste herrialde batzuetan ez dagona. Eta da zorionez, Nafarroan, ekologikoan, badugu segurako dibertsitatea. Eta ekoalderen barruan familia produktu guztiak aurkituko ditugu. Hori da gure ustez, zerbitzu egoki bat emateko bide bat ere. Alegia, norbanakoari, dendei, nahi duen guztiei, barazkiak, fruta, arrautzak, haragia, denetarikoa, arraina hemen ez dago Nafarroan, baina hori kenduta beste guztia ekoalden lortu daiteke. Ekoalderentzat garrantzi bera dauka nolabait produktu bat komerzializatzea, zein produktu hori nola ekoizten den. Horregatik, gure elkartea apostu agroekologiko edo hildo agroekologiko bat badu bere baitan, ez? Amaika telebistako ikusleok, Sergio naiz, Amuma taldeko teklista, eta Urdina bideoklipa ikustera animatzen zaituztet. Hane MJ eta hane Zugazak zuzendutakoa. Bizi musika saioan ikusgai izango duzue, beraz ikus ezazue. Agur!
zapato dei batetik jausten, amestu nuen bartez nintzela inoiz hausten, odeia usten doa desagertu da oso, erreka batera heldu behar lehen bailen, esan nuen ozen, hilko nazela pentsatu, ez dut ikusten ezer bestetan tekin abatu, gure ordua zen dana alda bukatu. Nintzen esnatu, zelan asmatu itzen bidez ikusten nuena, korronteak nau kontrolatu izango balitz zirena, bonbotak kutsak esan zidaten eskutsatu, hartu jami lutsa musika biderik onena, non izango etena, basuaren uinak, urdine derren doinu gordina, gitarrak arrainen ezurretan ditu traste finak, errenoan arren errespetatu zur urdina. Errespetatu zur urdina, errespetatu zur urdina, errespetatuz, erreka baten ura antzeko baina ez da berdina, errespetatuz ur urdina, errespetatuz ur urdina, errespetatuz, erreka baten ura antzeko baina ez berdina. Izateko aukera, zona desberdinak musika maitatzera, denoko azaltzera, baina batzuk atzera, ezer konpondu beharrean, kateak apurtzera. Musika kontrolatu gaitu, txikitatik izan da eredu eta maizu. Urteak pasatuz instrumentu ez gozatzen dugu momentu bakoitza. Bizten gaitu, gure bihotzaren barnean daukazuna, ateratzea da ondo sentitzearen berdina horregaitik base hau, letra solteetan aterazten dugu instrumentuen oihartzuna da. Erritmoa jarraituz topo kutsa sentitu, ez nahi inoiz izan gaitzearen beldur, kontzertuz kontzertu gaula gainean batu, zortika den konpasa edo nola neutzuzeia. Errespetatu zur urdina, errespetatu zur urdina, errespetatu, itxaso baten ura antzeko baina ez da berdina, errespetatu zur urdina, errespetatu zur urdina, errespetatu, itxaso baten ura antzeko baina. Antzeko baina, antzeko baina, antzeko baina, ez berdina. Antzeko baina, antzeko baina, antzeko baina, ez berdina. Ez berdina, antzeko baina, ez berdina, antzeko baina, ez berdina. Antzeko baina, antzeko baina, ez berdina. Antzeko baina, antzeko baina, antzeko baina, ez Tira, ordu bata iritsi dela, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut nirekin, albo banatan, Jose Ramon Becerra eta Laitz Argandoña ondotorri. Bioi. Eta hasteko hezkuntzalegaz hasiko gara hitz egiten, daukagu bideo bat hasteko, edukiarekin berarekin ikusiko dugu horrela heltzen diogu gaiari.
Eusko Jaurlaritzak hezkuntza legearen aurre proiektua akordiotik urtebete igarota eta zenbait eztabaidaren ostean onartu du. 2022ko irailean ezagutarazi zuen lehen zirriborroa eta zenbait erreakzio azaldu ziren, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoak. Aste honetan aurrera eraman duten testuak zenbait aldaketa biltzen ditu. Orain tramiteekin hasi behar dalakoa, baina sailburuak ez du argitu legegintzaldi honetan onartuko ote duten. Entzute eta eztabaida prozesu mamitsu bati amaiera eman diogu. Orain, legebiltzarraren analisia eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Euskarari dagokionez lehenengo zirriborroan bezala lege proiektuak ez du aipatzen murgiltze eredua, ezta ereduen sistema gainditu dutenik ere. Egungo hizkuntzak mantenduko dituztela adierazi du Jokin Bildarratzek. Azaldu duenez, 3 eredu indarrean daude eta 3 izaten jarraituko dute. Bestalde, derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerako ikasleek B2 maila lortu beharko dute euskaraz eta gaztelaniaz, eta ikastetxeetako irakasleek aztertuko dute. Horrekin batera, ikastetxe bakoitzak hizkuntza proiektu bat izan beharko du. Azkenik testuak dioenez, euskararen hizkuntzen ikaskuntzarako institutua sortuko da. Bestalde, legeak adierazten duenez, titulartasun publikoko eta pribatuko ikastetxeak badaude, eta azken horiek ituntzeko aukera dute. Azkenik doakotasuna balioan jartzen du. Izan ere, azpimarratzen du hezkuntza administrazioak baliabide publikoak jarri behar dituela. Derrigorrezko ikasketak eta doakotzat jotako ikasketak benetan doainik izateko. Horrekin batera, adierazten duenez, ezin izango dute kuotarik kobratu, ez dela ez dute funts publikorik jasoko. Tira, ez gai ezberdinak badira hor barruan, sakonduko dugu ez, laster, segregazioaz, euskaraz, publikotasunaz, hala ere lehenengo inpresioak nolakoak izan dira zuentzat. Nik uste dute instituzioak oraindik ez dutela ulertu hezkuntza publikoa zerbitzu publiko bat dela, ez? Eta nik uste dut hor badaudela bi ikuspuntuak, ez? Bai lehenengoa da zerbitzu erabiltzaile moduan, ez? Ze hor hitz egiten ari da segregazioari buruz eta holan, baina eske ara begira joaten da, ze azken finean adibidez, aurre hezkuntzan, ez? Osea, zuk nahi baldin baduzu zure umea sartu olako batean, ez? Errentaren arabera muga jartzen dizut, ez? Baldin badeko errenta bat altua, zerbitzu publikotik gelditzen zara, eta orduan zer egiten dute horrekin, ez? Zu pribatu batera eramatea zure umetxoan, ez eta zuk nahi izatea umea jutea publiko batera, hortikat gelditzen baldin bazara pribatu batera joango zara, berez, zerbitzu publikoan daudenak, izango dira, hori, baztertuta dauzen familien seme alabak, ez? Hor geto bat sortzen da, hori alde batetik. Eta gero, bai, badakit eta kopurua bat jarri dute, ez, kontzertatuetan, familia pobrentzako, txarto esan da, ez? Eta orduan egiten duzuna da zerbitzu publikoa geldituko dela geto bat moduan eta bestea elitizatu egingo dela, ez? Hori alde batean. Eta gero beste aldean ikusita irakasle modun edo ikastetxetan lan egiten dugunok, bai ikusten duguna da euskera dela eta, zen ikusten dut hori izan dira, ez? Segregazioa eta euskara dagokionez nik uste dut funtsezko, ez dakit, marra gorriak edo, irakasle moduan ikusten duzu nola atzerritik etorritakoak eukiko dutela 2 urte, ez, salbuespen moduan euskeraz emateko ikasgaiak, baina ez badugu ondo erabiltzen denboraldi hori umeak edo ikasleak barneratzeko ez bakarrik euskara hizkuntza modun baizik eta euskara munduan eta kultura, helduko gara debeatzera ikasle batzuekin, ez dakitenak ikasgai bat aurrera ematea euskeraz. Horrek ze suposatuko duen, D eredua okertu egingo dela, galduko dela, edo haie joango direla berriro kontzertu batuetara. Beraz, gauza bera gertatuko da. Eta azken gauza nik azpimarratu nahiko nukena, da, hau onartu da orain, ez? Eta esarri nahi dute orain, orduan nahi dutena da, karga bikoiztu irakasleen gainean, ze orain irakasleek bermatu beharko dute proiektu hau,
eta programa aldatu, ebaluatzeko moduak aldatu, azken ebaluaketarako. Nik uste dut, hau, ez dago oso ondo pentsatuta. Zuri nolako sentsazioak sorrarazi dizkizu? Alaitzek aipatu ditu geure hezkuntzaren bigako, da alde batetik segregazioa eta bestetik euskararen egoera eta nola bultzatzen dugun. Beste erronka batzuk ere badaude, eta atzo aurkeztu zen lege berriak erantzunak ematen omen ditu gauza horietara. Nik lehenik eta behin aipatu nahi dut prozesua luzea izan da, baina adostasunaren bila edo adostasunaren mesederako prozesu luze horiek behar dira. Eta ikuspuntu horretatik nik ondo ikusten dut legeak eman duen ibilbidea onaino iristeko, bai? Ondo ikusi nuen legebiltzarrean lortutako adostasuna, ondo ikusi dut nola hainbat eragile, bai irakasleek, bai gurasoek, bai sindikatuek, bai langileek bere iritzia eman dutela, eta hori ere beharrezkoa zen legea aberasteko. Eta orain gaude, azken puntuan, legebiltzarrean onartu behar dugu eta osatu behar dugu lege berri bat. Gabonetan nik esango nuke ez ginateke onaino iritsiko, ze garai hartan ikusi zen aurrekontuak ikusita, ikusi zen nola EAJaren jarrera bazirudien akordioak apurtzeko joera bazuela, baina ez zorionez ez da gertatu, legea iritsi da eta orain hasiko da azken fasea, bai? Azken fase horretan, orain bai mamia, bai nola erronka horiek lege bihurtzen ditugu, artikuluak bihurtzen ditugu, gero etorkizunari begira, hurrengo 10 ez 20 edo 30 urtetan, erronka horiek gainditzeko. Bai, ez baina justu prozesua bera aipatu duzula, ez, Bildarratzek esaten zuen, ez, eskatzen zien erakundei eta, bestelako alderdi eta modu zabal batean, ez, begiratzeko legea bera, baina askok, ez, esan dute, aditzera eman duela, ez, azkar zarratu nahi duela ere, kapitulu hau nola baita, ez, eta horrek ondorio kezkagarriak izan ditzake. Bai, ematen du, zuk esaten zuna, ez, igual prozesua egokia esan dela, baina azken momentuan dago sprint bat, ez, betiko moduan, eta orduan gauzak ez dira ondo izten, ez, hainbat mobilizazio egon dira kaleetan, eta ikusi ditugu bideoan argi eta garbi, non ikusten dela oraindik ekarpenak egon daitezkela, eta orduan zergatik izten dela momentu honetan, eta zertarako, ez, gero nik uste dut, gainera, lehen aipatu doana, ez, orain, lege berri bat esartzea ez dauka zentzu handirik, suposatuko duen lankargagatik, eta bebai, ez oratzeko ikasleak, irakasleak, gurasoak, azken finean, kurtsoa maieran gaude, eta hau utzi alzan, urrengo kurtsoan, ondo, behar den moduan, lantzeko eta esartzeko, eta ez momentu honetan, presaka, ez? Eta gero nik bai aipatuko nuke, bai gure instituzioak dauzkaten erronkak, ez? Eta erronka simpleak, azken finean, eskolak ikusten baldin baditugu Bilbo batean, ikusten duzu, nola infrastrukturak ez direla bat ere onak, ez? Batzuk neguan hotza pasatzen dute, berogailloak ez daudelako, edo ez dutelako funtzionatzen egin beharko dute bezala, eta beste aldetik, itzera pasatzen dute, udan, hori ez dagoelako ventilazioa ondo egina. Orduan, horrek ere markatzen du aldea, ez? Zuk umea, zure alaba, zure semea apuntatzerakoan, ikusi behar duzu infrastrukturak ondo daudela, beste motatako zerbitzuak daudela, adibidez hori madrugador edo hori usteko umeak lehenago, dinot, nik uste dut irakasleak, batez ere eskola publikoan oso onak dira. Dinot, kalitatezkoak dira. Baina beste gainontzeko guztia instituzioen esku gelditzen da. Eta nik uste dut da, beraien lana hori egokitzea eta hobekuntza bat egotea, benetan
pribatua edo kontzertatua eta publikoa orekan mantentzeko, eta nik uste dut hori inbertsio bat egin beharko dela eskola publikoan edo hezkuntza publikoan, eta joateko bestea desagertzen, ez? Dinot. Guztiok eta holan eskolak eta ikastetxeak orokorrean jende anitz batekin osatutakoak egongo lirateke, eta ez gaur bezala geto moduan, ze batzutan hori bebai, kezkatzen dute gurasoek, eta orduan ez duten nahi eskola batean apuntatzea, eta igual egiten dutena apostua da, hori kontzertatura edo pribatu batera apuntatzeko bereien umeak. Horrekin zer lortzen da, gaur egun, goizean goiz ikusten dituz hainbat autobus, umeekin, eta joaten dira bereien auzoetatik at. Eta nik uste dut hori ezin dugula onartu, ze azken finean, horrekin lortzen duzuna da, elkar bizitza apurtzea, auzoko bizitza apurtzea, azken finean, haiek gelditu nahi baldin badute beraien ikaskidekin joango dira beste espazio batera, eta ez dira geldituko beraien auzoetan, orduan ikusten dut apostua izan beharko dela, hori, hezkuntza publikoa indartzea. Sartuko era puntu horietan lasterrala ere prozesuaz gabiltzara uste duzue, hauteskunde giroan egotak nahiz eta berez ez dion eragiten horri zuzenean datorren eztabaida edo geratzen den hori kaltetu dezakela? A ber, justu momentu honetan, momentu egokia da alderdi bakoitzak bere ziak eraikitzeko, ezta? Alderdi sozialistak, bai elkarrekin koalizioak, adierazi dute, haizu, hau ez da sinatu genuena, bai? Ikuspuntu horretatik, igual, bai, baina lege horren tramitazioa nahiko luzea izango da. Izango da iaia urtebetekoa. Orduan, Alaitzek aipatu duena, justu prozesuaren amaiera, ez du eta larri egin behar dugu, hori bai kezkagarria. Udaldia badator, gero udazkenean hasiko dira debateak legebiltzarrean, eta gero geratzen zaiena da, 6 hilabete, gutxi gora bera, ez da. Niretzat, momentu honetan, kezkagarriena, segregazioarena bai, kezkagarria da. Kezkagarria da normalizatzea Europa osoan gertatzen ez dena, eta da, euskal ikasleen erdia itunpeko ikastetxetan dabiltzala, eta hori ez da estatu mailan, ez da Europan ere. Orduan, zuk aipatu duzun zerbitzu publikoaren funtsesko kontzeptu hori nola agertuko den legean, eta, kuotena bai aipatu da, eta eztabaidan sortu da hori, baina aipatzen ez dena da, justuaren orain, ume gutxiago daudela eta ikasle gutxiago daudela, nola jarraituko dugu daukagun orekarekin eta dauzkagun hainbat lerro, hainbat zentruekin, eta suposatzen dut, etorkizunari begira, hainbat zentru desagertuko edo desagertzeko zorian egongo direla, eta hori nola konponduko dugun ea publifikazio tresna mantenduko dugun, aurreko legean zegoena, eta, hori beste erronka bat da, inork ez du ezer esaten horretaz, baina denok dakigu natalitatea bertan bera dagoela, eta etorkizunari begira, igual ez orain, baina 10 edo 20 urte begira, arazo potoloa izango dela, igual ez segregazioa bezain larria, baina aintzat hartzeko modukoa, bai? Bai, ez da nire kezkak badira asko, ez? Baita ere agian faltan botatzen diren, beste hainbat kontu badaudel, jaso ditugu eragile batzuek, ez, egin dituzten erreakzioak, oraindik ere ziurrenik eguna bukatu, eta aste honetan zehar, ez, beste hainbeste hartuko zaizkigula, baina ea zer dioten. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute, eta orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte.
Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurre proiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du bi hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela eta orain aurre proiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez daituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin dute. Sinatzaileak izan da, akordioarenak eta ezagutzea horretik onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Eta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Tira ez, guztizko iritza hor daude, baina tira zuek mai gainean jarritako puntu nagusiak hor daude, ezta? Eta gero egia da bi greba izan zirela tartean, eta, bueno, ez, espero daiteke agian ikusita apur bat eragile sozialen eta lako plataformen iritziak etorriko direla gehiago? Bai, nik uste dut beharrezkoak direla, batez ere dagoena ez dakit akordio egokiena edo arau egokiena, eta nik uste dut oraindik jendea dagoela prez kalera ateratzeko. Eta gero aipatutakoa, ez, zenbat aldiz esaten dugun gai bati buruz hitz egiteko edo ekarpenak egiteko zehaztasunak oso garrantzitsuak direla, ez? Osea, testu orokorra baldin bada, azken finean interpretazio asko egon aldira, ez? Eta horren arabera, dinot, hitz egitea ez dauka zentzu handirik. Orduan nik uste dute garrantzitsua dela testu publikoa izatea eta jende guztiak eskuragarri izatea, batez ere hori ekarpenak egin ahal izateko. Eta behin ikusitan nik uste dut bai, jendea aterako dara berriro, salatu behar dena eta aldarrikatu egin beharko dana. Baina horre, aipatu dira tartean kontzeptu aldaketak ere, ez? Batzuetan badirudi hizkuntzak berak bastuela xola, edo bintzat jasota gertatzen dela, ez? Baina agian kontzeptuak aldatzen ere jendea sarratu egiten da. Euskararen kasuan nik ulertzen dut sailaren jarrera eta ustea legean ez ondo esarrita igual edo ez oso ondo zehaztuta ze azken finean ereduekin arazoak egon dira. Katalunian ere murgiltze sistemaren mugak ikusi ditugu dinot arlo konstituzionalean, bai? Orduan, ez aipatzea edo ez zehaztea igual da bide honena hori ekiditzeko. Konstituzionalean ultraeskuinaren hori aipamenak edo eskaerak saiesteko, bai? Ikuspuntu horretatik ondo ikusten dut, eta ni ziur nago legebiltzarrean dagoen gehiengoak ez duela kenduko euskara erditik, eta erditik egon behar da, eta erdian egongo da, bai? Gero, langileen kasuan, greben kasuan, ulergarria da, pentsatzea, zure lanpostuak sartzen duen legea, eztabaidan dagoela eta zure lanpostuaren lan baldintzak igual lege horren araberakoak izan behar dira. Orduan, kezkatuta zaude eta aldarrikatzen duzu. Aizue, eztabaidatzen ari zarete, euskara segregazioa ikasleak
eta langileak zer, non gaude. Orduan, ikuspuntu horretatik, nik zentzuzko ikusten dut, haiek ere aldarrikatu behar dutela, bai kalean edo bai legebiltzarrean bertan, eta suposatzen dut bertaratuko direla bere iritzia emateko. Bai, lehen aipatu duzu, hori, ze garrantzia daukan edo hitza edo kontzeptua, Osea, kontseiluek edo kontseiluen arduradunak esan zuena izan zen Zirriborro, euskara bermatu hitza agertzen zela eta orain da sustatu. Osea, bai, matizak hor badaude, eta nik uste dut batzutan horri buruz ere hitz egin dezakegula, ze azken finean batzutan asko esan nahi du hitz batek, eta zenolako garrantzia daukan bata edo bestea jartzea. Bai, baina kasu honetan, eta tamalgarria da, baina pentsatu behar dugu Euskaditik badaudela interesak, hori bertan bera usteko, edo ereduen sistema gainditu behar dugula guztiok gaude ados, barruan, baina kanpoan oso adi egongo dira ikustera, nola egingo dugun, konstituzionalak bertan bera usteko legea. Orduan, ikuspuntu horretatik ni ez nago kezkatuta, eta igual azken testua ikusten dugu eta kezkatu behar naiz, baina ikuspuntu horretatik ez nago kezkatuta. Ni kezkatzen zaidana da hori, aipatu duguna, zerbitzu publikoarena, segregazioarena, etorkizuna eta gero eta ikasle gutxiago egotea, ze egingo dugu langileekin zentru batek bere ateak itxi behar baditu, gauza horiek ere legean egon behar dira, ez dakit dauden ala ez, nik ez dut irakurri, baina ikusiko dugu, etorkizunean. Egia da, bintzate, kezka nagusiak konpartituak badirela, ez? Bai, mai honetan, eta ikusi dugu. Horre, alare gero badaude, agian puntu interesgarri batzuk, ez da, horre apurat gainetik irakurtzen ikusi dut nola udalei eskumen berezire ere ez, helduko zaiela, apurat eskola asko baldin badaude ez udalerri batean, gauzak konpartitzeko, eta tira matrikulazioekin ere ez, ikusi dugu, azken matrikulazioanen nolako arrabotsa sortu den, apurat horiek bideratzeko, hor behintzat interesgarria izan bada, ez? Herrikako hezkuntza kontseiluak edo ditu dituzte, batzorde edo kontseiluak. Bai, azken finean, pausu batzuk ematen ari direla onartu behar da, ez? Eta bide onera, baina nik uste dut hori itxoin egin beharko dugula, ez? Azkenean zenolako amaiera emango dioten lege honi. Zuk lehen, Laitz, aipatu duzu nola azpiegituren edo zentruen mantenimendua eta lanak eta obrak, eta oso interesgarria da pentsatzea hezkuntza ez dela bakarrik jaurlaritzaren kontua izan behar, baizik eta interinstituzionala. Hau da, instituzio guztiek daukate paper bat babesteko geure hezkuntza sistema. Eta aipatzen da ume bati hezkuntza emateko tribu osoa behar dugula, kasu honetan bai, instituzio guztiak behar ditugula, batzuk azpiegiturak mantentzeko, beste batzuk finantzatzeko, eta beste batzuk irakasleen ikasleen lan baldintzak mantentzeko edo betzeko, bai? Bai, eta eskaintzeko bai familiei errastasunak eukitzeko, beraien umeak hezkuntza publikoan sartu ahal izateko, Osa, azken finean nik uste dut guztiot dekogula gure papera, bai hezkuntza publikoan. Nik uste dut zerbitzu publiko eta hitz egiten dugunean guztiot daukagula paper bat, ez, hobetzeko. Osa, azken finean, zerbitzu publikoak dira guztiontzat, eta hori da babestu behar duguna, eta esaten duguna, nik uste dut gizarteon papera ere oso garrantzitsua dela. Bai, ez zen ere, argi dago hezkuntza badela ez une honetan, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan ez, askatzeko dagoen, ez dakit pototxo erraldoi bat, nolabait esatarren, eta bestea badaukagu osasungintzarena, bera ez, asteburuan manifestazio oso jendetsuak izan ziren, ez, Bilboko udalak esaterako esaten zuen Bilbo makarrik 13.000 bat pertsona elkartu zirela, eta horrek bai erakusten du ez, jendea benetan haserre badagoela ez, ez dakit jarraitu izan zenuten, ikusi zuen irudirik manifestazio hortaz? Bai, nik uste dute argi dagoela jendeak eskatuta dagoela eta beldurtuta dagoela bebai esango nuke nik, ze azken finean
ez dakit, garai bakoitzean agertzen da sagardu, eta nik bai esango nuke ez dela, ezin dugula personalizatu eta esan sagardua dela, ez dakit, errua daukana edo ez, azken finean da sistema osoa aldatu beharko dana, ez, batzutan esaten dugu dimisioa, baina eske bera joaten baldin bada beste pertsona jarriko dute gauza bera egitera. Osea, esan nahi dute, hori bai esango nuke. Eta nik bai, ateratzen den bakoitzean, bere adierazpenak kezkagarriak dira. Azken finean apostu argi dago hori era telematikoan egiteko gauzak, nik uste dut hor dauz Bilbo batean non 125 urte baino gehiago dituzten pertsonak dira, eta hori kontutan eukin da ikusten da era telematikoa ez da bidezko, eta nik uste dut itxadala hori, ez da bidezko. Eta gero, bestaldetik, beti esaten duguna, baztertuta dauden familiak, batzutan ez dira gai. Hori, telefono bat eukitzeko, wifi eukitzeko, olako zerbitzuetara hurbildu ahal izateko. Nik uste dut, azken finean, osasun gintza negozio bat bihurtzen ari dela, eta negozio moduan bai funtzionatu nahi dute, eta nik uste dute hori da kezkagarriena, ez? Azken finean, efizientzia bilatuko da, eta horrekin batera, zifrekin hasten garenean, badakigu zerbitzu publikoak defizitarioak direla, eta orduan hainbat zerbitzu itxiko dira, eta hor dauz bi adibide oso, ez dakit, kezkagarriak, bat izan zen gaueko zerbitzu, arreta presentziala hemen gopakean, hor zenbakiak ez zituzten ematen behar diren etekinak, ez dut esaten diruz, baina hori, efizientzia hitz egiten dugunean, da lankarga, edo lankarga dagoen konparatuta zenbat jendea erabiltzen duen, eta hitz izan. SAMU zerbitzuarekin, ambulantzia zerbitzu municipalarekin, gauza bera gertatu zen, zergatik zerbitzua bikoitza eukiko dugun, itzi. Orduan, olako gauzak botatzen dituztenean, nik uste dut kezkatzeko modukoak direla, eta nik uste dut horregatik jendea atera dela, azken finean, bada momentua ateratzeko kalera, badakit guztiok nekatuta gaudela, hainbat mobilizazioa daudela, dinot, Auzo Elkarteen Federazioan ostegu, hilabetero gauz deitzen konzentrazioetara, baina pentsa ezazu, zure osasunerako eskubidea urratzen ari direla, eta kalte egingo dizu zure osasunean. Azkenean gure bizitza eta gure maite ditugun bizitzak arriskuan jartzen ari gara, ez bagara kapasak ateratzeko kalera hau gelditzeko. Justo, manifestazioa ditzen zuen, osasungintzaren bueltan lanean erabiltzan plataformak, eta ia da hor 70 bat badaudela, horren azpian, bada jende mordoa, edo jende asko kezkatuta dagoena, eta hor bestak beste azaltzen zuten, edo kezka zuten desmantelamendua edo erabiltzen da, osakietzaz erabiltzenean, eta ia da, kurioso dela nola sagarduik berak erantzuterakoan argudiatzen zuen, gezurra esaten ari zarete ez da, jaurlaritzatik argudiak eta sakon bat egin beharrean, edo gauzak onartu beharrean, ez eta ez, gezurra da desmantelamendua, gezurra da ez dakit ez, langile mueltan esaten zabiltzatena. Azken finean, dinot, Auzo Elkarteen Federazioa bildu egin da askotan hemengo zidekin, eta haiek argi jarri zuten mahai gainean, orain lehentasuna daukala arreta ospitalean dagoena, eta ez ambulategietan. Orduan, argi baldin badaukate, ez dakiz zergatik esaten duten gezurretan gabiltzala, nabaritzen ari da nola zentralizazio bat dagoela montatzen, hainbat zerbitzu joan direlako basurto ospitalera, hainbat inbertsio joan dira basurto ospitalera, eta haratago joaten baldin bagara, zenbat zerbitzu, kasu honetan da bihotzeko kirurgia pasatu nahi dutela kruzesera, azkenean dauz zentralizatzen zerbitzuak, ez? Zerbitzuak ez dira zentralizatuko zure ambulategian. Orduan, lehen arreta dagoela zalantzan, dagoela desmantelizan, baina desagertzear dagoela, eta gainera ez dauka zentzurik, zu mosten baldin baduzu atzamar bat, sukaldatzen, ze joango zara urgentzietara, benetan, igual ni neuk har dezaket taxi bat, momentu honetan ez, baina bueno, taxi bat har dezakezu, baina amona bat ez da joango urgentzietara
bakarrik horrezegatik, baina ambulategira bai joango zan. Osa, gu entzuten duguna konzentrazioetan, dira olako gauzak. Eske, hija, ni ez naiz joango ospitalera. Osa, ni ez naiz kapasa mugitzeko, ja, kostatzen zait, jotean iranbulutegira, joateko ospital batera, ez? Gertatzen badabilez, alde handiagian badagoela instituzioetatik saltzen diren mezuekin eta kalean esaten denaekin. Bai, a ber, osasungintzako langileekin hitz egiten duzunean, haiek esaten dizute argi eta garbi, askuna, osasun sailburua zenetik ona, prozesua argi eta garbi ikusten dela osasungintzan. Privatizazioa, murrizketak eta bar. Orduan, ez da sagarduiren kontua. Da, bilakaera bat, eta bilakaera horretan egonda azkuna, egonda Inklan, egonda Darpon, eta egonda bestea pandemian zegoena, eta orain dago zagardu, eta izan dira eta bostak lerro berean. EAJak markatzen duen lerro berean, eta osasun industria pribatuak markatzen duen lerroa. Orduan, jendeak hori ikusten du. Igual jendeak ez daki ekonomia nola dabilen, baina bere osasun zentroa nola dabilen, jendeak oso argi dauka. Eta noski, beldurtuta daude, eske azken finean da bere osasuna arriskuan dagoena. Haiek ikusten dute bere osasuna arriskuan dagoela, ze inork ez du telefonoa hartzen, inork ez dizut ikusten, orduan, diagnostikoa ez baldin badaukazu, zure bizitza egon daiteke arriskuan, eta zuk ez dakizu, eta inork ez daki. Orduan, jendeak kalera doa, eta laitzak aipatu den moduan, jarraituko dute kalean, ze oraintxe da momentua, ze urrengo sailburua, osasun sailburua, lerro beretik jarraituko du. Eta lehen, ia eskututa zegoen, baina hori agerian geratu da pandemiaren ostean, eta, klaro, agerian geratu denean, zer esango dizute, zer esango du Sagardui andereak? Gezurretan ari zarete, baina da kontrajartzeko mezuak, ze azken finean denok dakigu zer gertatzen den. Gainera, eske jarraitzen dute esanez, egoera hobeto egin dela. Eta hori da, onartu ezin duguna. Ze azken finean, egon zen monografiko bat parlamentuan, non agertu ziren datuak, eta horiek bai esaten dute, hobeto dela gezurra, hutsa, datuak hor daude, hori itxaron zerrendak, espezializazioak, operazioak egiterakoan, eta datuak bai ez dute gezurra esaten, orduan nik uste dut hori ere garrantzitsua dela, eta zuk esan duzuna, nik horregatik ez dut nahi personalizatzea eta esatea, Sagardui, nik ikuste dut ibilbidea argi dagoela, pandemia aurretik hasi zen historia bat, zuk aipatu zuia beste garai batekoa hasi zala, baina argi zegoen pandemia aurretik gu bildu ginen osirekin pediatria zerbitzuak murrizten ari zirelako hainbat tokitan. Eta ze pandemia aurretik, pandemia itzakita hartu, sartu dira neurri pila bat, gelditu direnak orain, eta jarraituko, barneratuak izan direnak, edo barneratu ez, segia esan da nik uste jendea oraindik salatzen duela, eta oraindik aldarrikatzen duguna da, bueltatzea pandemia aurretik zegoen egoerara, eta nik uste dut hori da egin barko dara, kalera arteratzea, eta benetan esaten dut, badakit jendeak nekatuta dagoela, baina ez bagara kalera ateratzen, gauzak ez dira aldatuko, zuk esan duzuna, lehen esen nabaritzen, eta txiri, tanta, nik uste dut, joan direla sartzen hainbat neurri, hainbat murrizketa, gu konturatu barik, nik badakit, igual, pertsona batzuk pasekietela, igual gaixotasun oso zehatza zeukatelako eta orduan beraien zerbitzuetan joan zirelako murrizketak egiten, ni pediatriarena jakin izan dut, oso elkartzen ferazioan nagoelako eta jendea deika egon zelako. Igual ez nintzen enteratuko zenik umeak ez ditudanez, eta nik uste dut hori hainbat esparrotan gertatzen ari dela. Enteratzen gara, ukitzen gaituztenako, edo gaituztenean. Eta hainbat espazioetan segurazki murrizketak egon dira eta ez gara konturatuko agerian geratu arte. Bakarrik behar dituena konturatzen da. Noski, baietz. Horregatik nik uste dut jendea. Eta kalean aipatzen du jendea. Claro, baina hori da. Nire espezialista, nire medikoa, nire analiziak, eta dena dago, eta
20 urteko bilakaera da. Bai. Eta pentsatu behar dugu, IMQ-ren aurrean noren eskultura dago. Azkunaren aurpegia. Eta hori da, handik ona sortu den bilakaera, orain nabarmena dela, eta eskutatzeko modukoa ez dena. Baina batzutan hori, egon dira adierazpen batzuk nola inbertsioa handitu dela, baina eski inbertsioa ondo begiratzen baldin baduzu, kopuru bat joaten da esku pribatuetara, hainbat... 100 milioi. Eski hori da, hainbat froga esku pribatuetan gertatzen dira, eta osasun gintza publikotik bederatuta. En plan, hemen ezin dizugu hau egin, baina joan ez dakin nora, zedekogu akordio bat, akordio hori aipatzen duzunean, ez duzu aipatzen zuk ordaintzen duzun akordio hau, eta zuz ordaintzen enpresa pribatu bati froga publiko bat egiteko. Eta lehendakariak askotan aipatzen du. Ezke Euskadi da inbertsio publiko gehiena duen osasungintzan, bai, baina gehiena esku pribatuetara doa. Baina, ni konparaketak ez ditut onartzen. Ze, bebai, Elena Letek, behin datuak ikusita, ezin dituzu esan gezurrak direla, porque datuak dira, hori monografikoan agertu zirenak, berak esan zuen, dinot, estatu mailan onenak zirela, digo, pues que guai, ez? Osa, dinot, hori da zure erantzuna? Osa, dana doa pikutara, baina besteak apur bat okerrago daudenez, ez da inbesterako, osa, dinot. Osa, nik uste dute hori ezin dugula onartu. Askotan esaten da malde todoz, eta irupu. Bai. Eta oraintxe, Gernikara joko dugu, izan ere gaurkoa efemeriden egun ere badugu. 86 urte betetzen dira gaurko egunarekin ez, Gernikaren bombardaketa edo Gernika bombardatu zutenetik, eta badugu kameraren beste aldean batetik Ibon Meñika, Gernika memoriaren lekuko plataformako kidea, eta bestetik Lander Gartia Martxoak 3 elkarteko kidea, kaixo biei. Eso es, mirada. Zaituzte hor festan apur bat. Kaixo, ondo etorri bioi. Eguerdion. Kaixo. Agian hasteko hori aipatzen ibili gara ez, nola gaurko egunarekin 86 urte diren Gernika bombardatu zutela. Agian igual Ibon hasteko konta iguzu nola iristen zareten urtemuga honetara. Bai, bueno, testingurue beti izaten da berezia eta aurten igual apurtxuet berezioa bihurtu da, ez? Gaurko eguna efemeride begira. Guk beti premisa moduan plantatzen dioguna gure hori erronka bezala, eta jada hainbat egune garatu izan duguna da, guretzako apirilaren 26a noski memoria eguna da, eta nondik gatozen ulertzeko eta zabaltzeko egun bat eta izan behar da, baina memoria egunez egun egiten dan zerbait da, eta modu askotan egin beharrekoa dela, ez? Orduen gu beti saiatzen gara apurtzuet fokoa zabaldu, begirada baitera altxatu, bestelako memoria heltzeko bideak jorratu, eta horrek guztiaren bitartez apurtxue memoria kolektibo, herritarra eta larrikatzaile baitere txertatu, ez? Orduen, eguna hau berezia da, egia da, justo dentxe bertan Gernika sariak ekitalitik gatoz, Lander eta biok, baina guretzako memoriaren borroka egunez egun eta egunero egiten dan zerbait da, eta pien horitazian bereziki, ez? Hor da igual gure azpimarreik handiena. Bai ez, eta horrekin lotuta horri ekarpena egiteko ere Gernika bizirik bideoklipa estrenatu berri duzu ez, horren mezua ere ez zein da edo nolako ekarpena egiten dio horrek aipatu dituzunei? Bai, orain dela 2 urte aurkeztu genuen kanta, Jon Rementeria Larruseak musikariak eta hainbat musikari ezberdinekin baitere egindakoa, eta guk ulertu genuen tresna bezala, Gernika bizirik dagoela, mantentzen dela eta aurrera begiratzen duela, adierazteko espresio artistikoa bezala, ez? Jarraian hasi ginen, tresna horreri bestelako bideo forma bat ematen pentsatu eta bideokliparengan pentsatu genuen, Larraitz Suazo begira produkzioko zuzendarekin harremanetan jarri ginen, bera post-posik hartu zuen erronka, eta ondoren etorri izan dira Ros dantza eskolakoak, Rosa Rementeria koreografoaren bitartez, berein implikazioa dantzaren bitartez. Orduen, Gernika kuadroaren universalizazioak adierazten duen zemotako indarra daukan arteak simbolismo aldetik
hainbat mezu zabaltzeko, gu baitere gure txikitasunean, evidentemente, nahi izan duguna da, herrian sortzen dan artearen bitartez, memoria eraikitzeko bidea bihurtzea, ez? Eta, oso pozik gaude Gernika bizirik bideoklipa horren zabalpenarekin, izaten ari duen harrerarekin, ze azkenean atzo bertan publikatu genuen, eta jada, garapen handi bat eukin deu, eta guretzako erronka bat bihurtuko dena izango da, pentsatuko dugula baitere zein izango da nurren gurratxa, baina gabiltza horretan jada. Gero, Lander Ribon, memoria, herri honek memoria justu bat mantendu dezan lanean zabiltzatela, gaur Felix Bolaños, Espainiako gobernuko ministroaren bisita, hainbat medioren portaetan ikusi dugu, Urkullu berak egindako lehen adierazpenak ere, horrekin lotuak baziren nola erreparatzen diozue horri? Azkeneko egun honetan notizia bihurtu da, ez? Eta esanguratsua bihurtzen da, ez? 86 urte eta gero, Gernika fasismoak bombardetu eta gero, egia aitortze erreparazio eta justizia terminetan aurrera pausu gitxi hamarkadetan egin eta gero, Madrileko Espainiar gobernuko kide bat etortzea notizia bera bihurtzea, bere baiten esanguratsua da, ez? Eta maila batean horrek adierazten duena da, hamarka horietan zehar Espainiar historia garaikide horretan lotura izan diren elementuetatik nahiko etendura eskasa edo gutxiko elementua bihurtzen dela, ez? Termino demokratikoetan edo bizimodu demokratiko baten ongo bagina, seguramente hori ez litzatekela izan beharko notizia, baina egun bada, ez? Orduen noreteko salbuespen edo egoera berezi baten lekukoa da, ez? Eta gero guk, ñabardura batzuk iten ditugu, ez? Bere, etorrerak suposatzen duenarekiko, ez? Batetik, berak baitere igez, Espainiar Senatuan adierazi zuen gaur eguneko estatu Espainiarrak ez daukela inongo erantzunkizunik orduan gertatu zanaz. Guk adierazten dioguna da, gaur eguneko ez du ezagutzen duguna, Gernikako errautxeetan oinarritua edo eraikia izan dela besteak beste, ez? Beraz, erantzunkizuna erabatekoa eta agerikoa da baduela. Bigarrenik aipatu nahiko geniokena da, gauza bat dela estatu eta beste bat gobernu, ez? Eta biek ala biek egiteko asko daukate, oraindik orain, etxeko lan asko daukate egiteko memoria, Gernika eta horrek ordezkatzen duen guztiarekiko, eta Euskal Herrian desentetxu dakigu horren kontua, eta martxoak 3 elkarte hemen egonik, zer esanik ez. Eta hirugarrenik, gu konstinte gara eta aitortzen dugu, aurrera pausua da, norabide horretan, berandu datorrena, ez nahikoa izan daitekena, baina pausu bat dela horretan, eta guk aitortzen dugu baitere horrek simbolikoki adieraz dezakena. Konstiente garelako baitere gaur eguneko testu inguruan, gaur egun Espainiar gobernu osatzen dutenetan, badaudela marlasketetatik, ez? Eta torturen impunitateari Euskal Herritar askori esarretako tortura guzti horreri erabateko muzin egin izan duen gobernukide batetatik, eta baita ere, sentsibilitate komunistatara heltzen diren pertsonetara dagoela osatua gobernua, ez? Eta komunistek ere, frankismoak jasarriak eta persegituak izan direla konstiente gara. Orduen, gobernu horren osaketa integral horren bitartez, Gernikan egote horrelako egun batean, pausu bat da, norabide horretan egon daitekena. Baina, esan dako ez, etxeko lanak hemen deno ditugu eta bereziki, oraindik orain egia aitortza eta justizia terminetan inongo horrela pausurik emonez dituenak, 86 urtetan beraz pilak imiteko, ez da? Martxoak 3 elkartetik ere ez, tokatzen zaitu oraindik ere Zurrunbilo memoriaren ez, Zurrunbilo guzti honetan egoteak ados atoz Ibonek bota dituenekin? Bai, nola ez, memoria oso aldarrikatzen dugunok, memoria osoa ari gara, eta memoria osoa da Gernikaren bombardaketa, eta hortik aurrera etorri zen guztia, eta gure kasuan nolabait izan daiteke nola hasi zen frankismoa, bombardaketa horiekin, eta nola ustez amaitu zen, ez? Gasteizko sarraskiarekin adibidez, eta hortik ondoren etorri zen guztia. Eta memoria osoa ere bada, egin den guztia, eta egin ez den guztia azken 50 piko urtetan, edo azken 86 urtetan. Eta Gernikako kasua, adierazgarria da, estatutik partetik, nola, orain urrats simbolikoak egitera bere burua behartua ikusten dute. Uste dugu hori badela ere Euskal Herrian adibidez azken hamarkadetan egin delan guztiaren ondorio bat, baldintza batzuk sortu direla,
eta orain, simbolikotik haratago gauza asko daude egiteko. Beraz, memoria osoari buruz ari garenean, guztia mahai gainean jarri behar da, eta guzti horren barruan badago ere bai, bakoitzak egin duena eta egin ez duena, eta ari naiz erakundeei buruz hizketan edo sektore politiko guztiek egin duten ekarpena. Eta herri eragileen izenean, tokatzen zaigu, sareak sortzea eta gaur bezalako egunak aprobetsatzea gure elkarlana indartzeko, eta beti gora eta herri eragile bezala saretzeko gaur Martxoak Hiru elkarteak Gernika batzordearen eskutik hemen dagoen bezala, herriz herri eraikitzeko memoria oso hori aldarrikatzen duguna, eta erakundeen papera pizkanaka etorriko da, baina beti jakin behar dugu herri garaipen txikien ondorio izango direla, eta orain sortzen ari diren baldintzak ezinezkoak litzatekeela aurretik egin den lan guztiak kontuan hartu gabe, eta badakigu nor egon den lanean beti, eta nortzuk egon diren beti, eta nortzuk ez. Eta, Lander, bukatze aldera, elkarlan, aipatuzun elkarlan horretatik abiatuta, gaurkoan, hainkizun berezi bat eman dizuete, Sirena joko duzue pasialekoan, Laurak, laurden gitzitan oker ez banabil, zer suposatzen du honek zuentzat, edo zer izango da hori? Ardura eta orea ere bai izango nuke, eta aldi berean, aipatu dugun bezala. Beste aurrera pausu bat sortu eta indartu behar dugun elkarlan horretan Euskal Herri mailan hainbat eta hainbat herri eragile egon badirelako herriz herri lanean, memoria sortzen, memoria eraikitzen, eta gainera, garai korapiltsuak bizi ditugu, beti izan dira garai korapiltsuak memoria egiteko Euskal Herrian, baina azken bolada honetan ikusten ari garen zerbait keinu eta arantzadiren kontrako kanpaina, eta badago nolabaiteko eraso estrategi bat memoria osoa, nolabait oinarri sendoak hartzen ari duelako Euskal Herrian. Eta hori defendatu beharko dugu, eta bide horretan jarraitzeko, jarraitu beharko dugu lanean, esan bezala, herri eragileen arteko sareak sortzen, indartzen, eta pizkanaka horrelako ekimenetan parte hartuz, eta aurrera eginez. Eta gaurko Sirena ahotsa hori ozen entzun dadila, bonbardaketaren biktima guztien omenez, baina estatu terrorismoak, frankismoak eta estatuaren violentziak eragindako biktima guztien omenez. Eta hori da gure ardura, eta gure konpromisoa, eta horretan jarretuko dugu. Adi izango gara ordu horretan, hain ozen entzun dezakegun, hemendik ere, mila esker bioi tartetxo hau hartzarren gurekin konpartitzeko. Hurrengo. Venga, agur. Tira, Landerregor bestak beste aipatzen zuen memoriare badela egiten ez den edo egin ez den guztia. Nik uste dute argi utzi dutela, gogoratu behar da egin dana eta egin ez dena, eta nor egon da egiteko prez eta nortzuk ez, eta haiek aipatutakoa. Nik uste dute aurre lana ze garrantzitsua den argi gelditu dela, ze olako pausoak ez dira emateagatik, baizik eta atzean norbait egon dela bultzatzen eta presionatzen, eta horregatik igual eskertzea olako agendeek egiten duten lana. Baina hor gero eta aipatu dute bukaera aldera, nola memoria lantzerako orduan, ez dakitea bete batean eman aldu, ez da lege bat aurkeztu dela, eta ez aurrerapauso handiak ematen direla, baina gero agertzen zaigu derrepente, ez dakitea arantzadirekin gertatu den guztia, eta nola oso saia den gaur egun ere, guztian norabide berdinean, eta ez hori elkarlanean aurrera egitea. Zailagoa da memoria hurbila berreskuratzea, memoria urruna baino, igual kontraesana dirudi, baina hala da. Gernikako kasuan, Gernikako bombardaketan, nik ezin dudan ulertu da, zergatik Espainiako gobernutik inoiz ez da inor agertu ekitaldietara. Ze azken finean, Espainiako gobernuan zeudenak bombardaketa gertatu zenean, errepublikarrak ziren. Bombardaketa antolatu zutenak matxinada faxistan zeudenak izan ziren. Haiek eta alemaniarrak, bai? Orduan, ikuspuntu horretatik ezin dugu esan gaurko gobernua bestearen oinordekoa dela, bai? Orduan, ikuspuntu horretatik onartzen dut, haiek esaten dutena, egin dena eta egin ez dena da memoria.
Eta ezin dut ulertu zergatik ez dira egon, orain arte, hori antolatzen diren omenaldietan, bai? Baina pentsatzen dut hori ez dela funtsezkoa izan behar. Eta aipatu da, barkamen askatu behar dute, ez dute barkamen askatu behar, hori ez da funtsezkoa izan behar. Funtsezkoa izan behar da erreparazioa. Eta aspaldian, Alemaniako gobernuan ulertu zuten hori. Eta gaurko Gernikako bake museoa Alemaniako diruarekin ordainduta dago eta mantenduta dago urtez urte. Eta aipatu behar dut, baimenduko didazue, parlamentario berde bat izan zen, Petra Kelly, Gernikara etorri zen 80ko hamarkadan, ikusi zuen Alemaniako armadak egin zuena, eta Bundestagen atera zuen gaia, eta lortu zuen, hori, Alemaniako gobernua erruduna ez izan arren, haiek onartzea, zeo zer egin behar zuten erreparazioa egiteko, eta kitxo. Eta, espero dut etorkizunean posible izango dela hori. Bai, ez da nire, esaten duzunaren arira, hori ez, azkena bonbardaketa bada, ez dakite herriaren ez, uneko 80 bat suntsituta, hildako pila bat ez, eta ez izatea kapaz oraindik ere ez, 86 urte pasata alako adierazpenak egiteko. Nik adierazpenak eskatu beharrean eskatuko nituzke etxerako lanak haiek aipatu duten moduan, ez? Osea, hainbat gorpu oraindik dauz hainbat lekutan, ez? Eta nik uste dut hori errekuperatzea izan barko zen lehentasun bat, ze batez ere familia deskantzatu ahal izateko, eta gero hori da, apostua egitea, memoria historiko bat duina euki ahal izateko, eta nik uste dut horiek izan beharko dira eman beharko diren pausoak, eta ezain beste rollo simbolikoetan gelditzea. Simbolismoak garrantzitsuak dira, eta barkamenak ere garrantzitsuak, baina, nork egin zuen, denok dakigu nork egin zuen, eta badaude historiagile fascista batzuk esaten kontrakoa, baina gainontzekoek badakigu zeintzuk izan ziren errudunak, eta zeintzuk ez. Baina orain, inporta zaiguna da, Alaitzek esan duena. Zer gertatuko da, familiekin eta erreparazio lanekin, eta hori izan behar da mamitsua. Ez da uste duzue alakorik, ez dakitze, hori ez da nuena lehentxeago ere nola azken urtean berez legei dagokienez, memoriakin lotutako, ez justu aste honetan ikusi ditugu irudiak ez erorien Aranetik, Primo de Rivera ateratzen eta abarrak, beraz, aurrera pausoak ematen ari bagara, alarez, alakoek ez dakit, agian txikitu egiten gaituzte. Batzutan, eta nik uste dute mugimendu feministekin batzutan, mugimenduari buruz hitz egiten dugunean, gauzak ondo egiten ari gara, ze jendea kontra jartzen ari da, ez? Eta nik uste dut hori bai, horrela da, ez? Hainbat pauso ematen ari dira, eta batean ematen dizute gurra, zeo zerrengatik izango da, ikusten dutelako jendea, gero eta jende gehiago nahi du jakin zer gertatu zen, barneratua eta ez dakit nola esan, amankomun batean barneratua izan barko da, nik uste jendea badagoela ja pres, ez? Dinot, gertatutakoei benetan izenburu bat jartzea eta ez dakit nola esan, dinot. Eta nik uste dut horregatik jendea jotzen duela gaur egun, olako gauzak batzutan, ez dakit, dauz como lekuz kanpo edo ez dakoa zentzurik, baina nik uste dut hori dela bide honean gaudelako eta batzuk lan itzela egiten ari direlako eta egon direlako egiten. Nik uste dut berandu izten dela trantsizio demokratikoaren akordioen artean dena estaltzea zegoen bat. Baina estaltzeko modukoak ez dira izan eta poliki-poliki lortzen ari gara. Iritsi da momentua legearekin, edo igual legearen momentua zen, eta dena estaldura kendu behar dugu, dena konpondu behar dugu, saiatu behar dugu konpontzen, eta erreparazioa burutu behar dugu, ja historia horria pasatzeko.
Edo ez pasatzeko, baizik eta ikasteko, ez? Berriro gertatu ez da. Pasatzeko, ondo pasatzeko dinot, ez da, ez estaltzen. Bai, ze dinot, nik uste dut hainbatik gertakari historikoak egon direla, ez? Eta ezin ditugu ahaztu, osea, ez dakit nola da, nik uste dut zaindu beharko direla, eta gogoratu behar dugula zer gertatu den ez errepikatzeko, eta ulertzeko zenolako egoeran gaude. Nik uste dut pausoak eman direla, eta ematen ari direla baldintzak landu direlako, ez? Eta nik uste dut jarraitu behar dugula bide horretatik, ez? Baldintzak jartzen, hainbat gertakariak agerian agertzeko eta guztion artean, ez dakit nola esan, gainditzeko, baina ez ahazteko eta ez atzean usteko, baizik eta erabiltzeko bide honetik joateko. Ez da gitazaltu naiz. Esaten diate menutzi behar dugula... Maitu baino lehen barkatu eta barkatu gure teknikariak, baina hori zentzu positiboan amaitzeko eta hori urte mugaz hitz egiten ari garen, edo urte horrenaz hitz egiten ari garenez, badakigu Bilboko uholdeak hori 40 urte pasatu direla, eta bihar hitzaldi bat dago bidarten, arratsaldeko 7etan Bilboko konpartzak eta Auzo Elkarteen Federazioak antolatuta, hori hor bizi direnak kontatuko digute zer gertatu zen, edo zelan bizi zituzten olako egoera txarrean, eta batez ere aldarrikotzeko zenolako elkarlan bat eta elkartasuna sortu zen momentu horretan, momentutik ondo ateratzeko guztiok batera. Eta horrietaz ere arituko zara beste batean, eskerrik asko Bioi gaur gurekin izatearen, eta orain jarraian albisteekin bueltatuko gara. Ez dakite non